Baina, onatorri eze, lehenengo, nigo nitzen amen, Mikel Legazeta talde bat eukien un noiz bai, deitxuten bai, sana. Bai, bai. Igor, kentzazpin dauena bajo joten, fresko baterize joten dauena bai, eta neu, talde bat eukien duen amen enzeditan genuen, amen aldien. Eta gero amaitxu zan ataldie, eta alese tani hasi ginen baia proiektua gaz, eta, bai. Eta gero, na, etor ginen, aprobetxetan, amen aktibidea digun zela, gernikeko talde bai. Pilo bat egon ginen amen. Arratzalde baten etor ginen, esakortan, jaten joan ginela, bat izegaz, bat iz, zu eta irurok. Bai, ailerengo esan irurok egin duen. Bai, da, ojo egin duen. Batizek izan, ostra, politxe hori, eh? Bai. Da, hola, nasi zen, lehenko abesti jau izin zan. Bai. Hau, kina ben, hau rife urten zan etxien, pentsetan jatali, ze pentsetan alese aso zer etxeko, da, hasi nintzen geuzek etxien etxien, holan, eta horren, ari zen, ba, hasi ginen, base bat, nahiko klasikoa, tum-tum-pa, tum-tum-tum-pa. Txoko txiki bat zan, edur hartien, lotan zagoz, lasai jasunien, zuri mendipartien, zuri skaliek, etxe bilartietan, ifara isien, isilik dago dana, isilik plaza, isilik urrunien, kampatorrien, kampoan otzeiken deu, zurondo betan zartunde, kantu zarren aratien joatzu bizizien. Aize hotza zara zu, urotz hotza zara zu, urotzetan ure pel, urotzetan ure pel. Aize hotza zara zu, urotz hotza zara zu, urotzetan ure pel. Eta hortik ja, nahiko resultean horrega besti zizalizek melodizeneko harin pilletzon eta gaizeo esan nahiko lan ba, politxe eskaldure egon, eta ba, nahiko herrikoia esan da politxe. Gente asko kabestan da. Baina hemen honako inguruen egin egoti be nahiko ondo dauze, nahiko kampestri da besti ze. Balde batetik orduen bitxu zelan. Zudeko hona hemen? Gernikeko piperrak eta tomatik hemen batzen di.